Gauzatu da, azkeneko 8 urtetan egin ezten proiektua, beti burun ginun, hau egin beharko litzatekeela, beti egizateko indemen guztietan exitua izan du da. Eta orain daramaguia 2018tik pixkoa lanean, hemen lehen sektorea indartu nahien, hau ez, modu estensiboa, pixkoa lotuta gure komunalekin, eta beti ikusten ginen honek, hoi bai ez, indarran jartzen duela nekazaritza, abeltzaintza modu hau, ez? Naturakin oso harreman ona duna. Abeltzantzak Larraun bailaran indarra handia eduki du, eta oraindik ere baldin badago eredu estensiboan eta eredu jasangarrian jarduera bat indarra duena da behorren inguruan egiten dena, ez? Horregatik nekazari egunerako aurten behorren inguruan bakarrik antolatu dugu, ez? Azoka eta erakusketa, ez? Orduan, lehenbiziko sektorea egia esan gaur egun ez da ari pasatzen momentu errazak, baina udaletatik eta eskualde osotik apustu bat egin dugu, hori ez, bisibilizatzeko eta biziberritzeko, eta nekazari eguna kokatzen da estrategia horretan, bai. Ordei azpian arrabako landanak errak dantzan adarro kerrak aidean zatoz, akelarre betea. Akerrak adarrako kerrak ditu adarrako kerrak ditu, akerrako kerrak ditu akerrak adarrak ditu, akerrak adarrako kerrak adarrako kerrak, akerrak adarrako kerrak ditu adarrako kerrak ditu, akerrako kerrak ditu akerrak adarrak ditu, akerrak adarrako kerrak adarrako kerrak, akerrak adarrako kerrak ditu adarrako kerrak ditu, akerrako kerrak ditu akerrak adarrak ditu, akerrak adarrako kerrak adarrako kerrak. Herrin bi aldetatik sartu gara, eskualdeko inguru batekoak alde batetik, eta nahi dutxun jendei asko gustatzen zaio, eta sentimentu politian bertan barren izatea, nire ekarritut behor pare bat, eta sorpresa izan du da, espaloietan jende desente, eta zintzarri hotxak egin da oso politi izan da. Txondorra de atzo, horrekin baginen esperantza eta sekuleko arrakasta izan duzun, hasiera-hasieratik. Txondorra ikia de jende desientetu zen, bolondresak ez die faltatu izan du, gero pixkoat txandak eta iteko. Gaurkoa egun berezia da, egia esan. Esaten dute kantatzen dakien herria, ez dela inoiz hilko, eta noski, kultura maite duen herria, eta batez ere gure horrelako ondarea ordezkatzen dituen elementuak berreskuratzen eta jendeari ezagutzera ematen duen herria ez da noski inoiz hilko. 40 pertsonatik gora eman dutela izena, txanda ezberdinetan 10 egunez hemen txondorra zaintzen egoteko. Helburua ikatz vegetala egitea delakoz. Me he dedicado al carbón desde que era un crío con mi abuelo. Compaginamos ahora con una explotación de vacas de carne. Para mí es un oficio bonito. Estuvo unos años que casi iba a desaparecer. A veces dicen el último carbonero de Navarra. A mí el último no me gusta decir nunca, ¿no? Porque siempre hay alguien que sigue. Que el hacer una chondorra así es fácil, ¿eh? Y alguno de los que estaba aquí, una pequeña para casa con 400 kilos de leña, se puede hacer tranquilamente. Y luego tienes tu propio carbón, tienes las chuletas y lo que haga falta. Es un oficio bonito.
Yo cuando hago una chondorra y digo, joder, qué bonita me ha salido, ¿estás orgulloso? Digo, pues así tendría que ser un albañil cuando hace una casa y dice, joder, qué casa más bonita. Pues hombre, te sientes orgulloso de tu trabajo, ¿no? Entonces, yo llevo durante casi 50 o 50 y tantos años haciendo carbón. Feria baten ingurun jendea biltzen den inguru horta, beti biltzen da, saltzaileak, hau eta bestea. Eta, bueno, horko berezitasuna izan zen, zaldikia pintxoak, bai? Zengatioan feri honen asunto honekin beti jende galtzen baita behorra zertako da, ez? Eta, bueno, behorra nagusiki jateko da. Garai batean behorrak edo abereak mendian ibiltzen ziren, larrean. Eta soroak pixka garbitzeko bakarrik neguan sartzen ziren. Baina hortik aparte, ja, belar soroak izaten ziren behientzako. Produkzioa emango zuten behientzako. Eta gaur egun hori falta da, ikusi besteik ez dago, evoluzioa izan du den ganaderitzan, ez? Lau granja handi, herri batzutan ez dago, ez da bat bakarrik ere, eta garai batean, Huitzin badago gaur egun bi esplotazio bakarrik, bi. Eta garai batean etxe guztietan bazen esplotazio familiarra. Eta behorrak eta abereak izaten ziren zerbait osagarri bezala, ekonomian. Badakigu ekonomiak gaintzen duela etorkizuna, baina hor gurean mantentzearena ja bada, ez dakit, keinu ekologista bat ere. Nekazari eguna izan da auzolan erraldoi bat, inplikatu dira udalak, inplikatu dira abeltzainak, herritarrak, eta egunean bertan ikusi zen ze irudi polita utzi zuen, ze ilusio zegoen abeltzainen artean, txosnanen ez ema jende parte hartu zuen. Orduan, helburu batzuk jarri genizkio, lehenbiziko sektorea bisibilizatzeari, bertako ekoizleak ere bere plaza eduki zezatela. Eta ez da lau flipatun lana, hau atzetik jende pil baten implikazio eta ilusioa, gehiena ilusioa, esan dut, jende asko, eta egin behar da urten, eta bai, eta ilusioa sortzen ikusten zen. Gero paraje hau ere ikusgarria da. Olako feri bat egiteko nik ez dakit Naparra osoan eta Euskal Herri osoan izango den olako tokirik. Lekunberriko udaletik egiten dugun balorazioa egia esan oso ona, bai? Antolatzeko eta, lan handia sortu digu eta hilabete asko eman ditugu. Arrango udalarekin, elkarlanean, Zedernarekin, Plaza Olarekin, baina balorazio egia esan oso ona, bai?